triangelu zuzenaren A angeluak 56 honek gradu baldin baditu, eta E angeluak 91, zeman neurtuko du? C-ek. Hau da, guretzako falta dena. Gu badakigu hiruen artean 180 gradu neurtzen ditula. Orduan, goazen batutzea A eta E, eta gero kenketa egingo dugu 180 arte jakiteko zeba gradu dauden. Orduan, egingo dugu 56 gehi 91, zazpi 157 gradu, eta orain 180ra falta dena 157tik. 3 eta 3. Beraz, erantzuna da 33 gradu ditula C angeluak. Jarrezakegu horrela. C berdin, edo horrela bestela. C berdin 33 gradu. Emaitza hori izango litzake. Seigarrena, triangeluen aldeak hauek dira, A triangelua, B triangelua, C triangelua. Zeintzuk dira triangelu zuzenak eta zergatik. Triangelu zuzena izateko Pitagorasen teorema bete behar da. Horan guazte ikusta lehenengoarekin. A. Esan nahi du. Hart dezagun, denetan handiena, zein da bost, hori da hipotenusa. Egin behar da. Bost berbi, 25. Berdin. Eta hart dezagun bat. 3 bider 3, 9. Gehi. 4 bider 4, 16. Betetzen du, 9 gehi 16, 25, zuzena. Orduan, zeintzuk A, bai. Guaz ikustea B. Ardezagun, handiena, 26. 26 bider 26. 676. Berdin. Hartu ezagun beste kateto bat, adibidez, 24. 24 bider 24. 576. Eta azkena da, 10 bider 10, 100. Betetzen da? Bai, betetzen da. Orduan, B ere bai. Hau, honekin. Eta faltazegu azkeneko hau. 40 bider 40, 1600. Hori da hipotenusa. Orain hau egingo dugu, kateto bat. 20 bider 20, 200. Gehi. 30 bider 30, 900. 200 eta 900 da 1600? Ez. Orduan, C ez da triangelu zuzena. A eta B dira orduan. Ta zergatik, jarriko dugu, Pitagorasen teorema betetzen dutelako. Az gaitezen orduan. 10,5. Horra jarriko dugu. 0tik 10,5. 6 eta 8. Orduan jarriko du 8koa. 8koa eta hau da 6. Orduan triangelua egiteko hartuko dugu. Hau da 6koa. Jarriko dut hemen. 6, eta horren 8koa. 8koa da hemendik honea. Ikusten zuen bezala, erpinen jartzen dut, eta justu. Ikusten da, ezta? Nun dagoen, behintzat triangelua. Puntu hori izango da. Ezta? Horrean iritsiko da. Bi erpinak elkartuko ditut. Bat. Eta hau ere bai. Eta orain erdikariak. Bi erdikari marraztuko ditut. Bat adibidez hemendik badoana. Bakizak konpasakin egin bat dela. Horrela. Eta horrela. Eta elkartuko ditut. Hortxe. Egin dut honekin desberdintzeko, bestela, hainbeste marra urdina badin badia, nastingo gera. Hartuko dut adibidez, zuen hau. Hemendik hartuta. Hau, eta hau. Eta elkartuko ditutuen berriro, adibidez hor. Hor. Eta beste.
Kartu ditut. Eta bezala. Ja. Bueno, puntua hau izango litzake. Orain marraztea falta zaigu. I jarriko diogu. Eta honekin bukatzen dugu ariketa hau. 8. ariketan 3 triangelu ditugu. Eta 3ak angelu zuzenak. Orduan, formula 3 aldiz erabili beharko dugu. Kasu honetan, zein da hipotenusa? Ez dakiguna, hori da A. A berbi, berdin, 8 bider 8, 74, gehi 15 bider 15. 225. 225 gehi 74, A berbi, berdin, 289. Urrengoa, A berdin, bierro, 289, eta hori da 17 bider 17. Orduan, jarri beharko dugu A berdin 17 zentimetro. Hori da lehenengoa. Guazen beste honekin. Hemen, zen da falta zaiguna? Hipotenusa ala kateto bat. Hipotenusa luzena, hau da, nabaitzen da, ezta? Zau da, 80 gradukoa. Orduan, kateto bat baldin bada, jarriko dugu adibidez B. Guazen formula egitea. Hipotenusa berbi, orduan da, 34, bider 34, 1156. Berdin, B berbi, gehi, 256. Orduan, B bakarrik usteko, hau pasa behar dugu, kentzen. 1156, ken, 256, berdin, B berbi. Kenketa honen emaitza, 900, berdin, B berbi. Orduan orain, berretzera idera, bestaldera, errotzen. Erro 900, berdin, B. Zein da, 30 bider 30, B. 30 bider 30, B900. Orduan jarriko dugu emaitza, B berdin, 30 zentimetro. Hau ere zentimetroak. 30 zentimetro. Eta azkenekoa. Zer da falta zaiguna? Hau da, nabarmen hipotenusa, orduan, hau dira katetoak. Jarriko diogu, B edo C jarri beharko diogu. Jarriko diogu B. Berdin du, C jarri daiteke. Horra hasiko gera. 26 bider 26. 676. Berdin. B bider P, B berbi, gehi, 24 bider 24. 576. Orain, batutzen ari dena bestaldera kentzen. 676. Ken, 576, berdin, B berbi. Kenketa honen emaitza, 100. Berdin, B berbi. Orduan, berretzea dena bestaldera errotzen, B, beraz, B da, 10 zentimetro hau ere bai. Eta, jarriko dugu hemen, 10 zentimetro. Hemen ditugu, 3 emaitzak. Bederatzigarrena, ikurriña daukan masta, oran hau da masta bat, bati 2 sokaz eusten zaio. 13 metro ezkerrekoak, oran hau da 13 metro, eta 15 metro eskuinekoak, hau da 15. Eskuineko soka lurrean masatik 9 metrotara balin badago, oran hemen, hau da 9 metro. Zenbat metrotara jarri behar da, edo jarri da ezkerreko soka. Oran, hau da galdetzen digutena. Hau izango izateke isa guretzako. Hau da falta zaiguna. Orduan, guk zer egin behar dugu? Triangelu, angelu zuzenak lortu. Ikusten da ez? Hau da bat, eta hau da beste bat. Orduan, atako dugu hau, jakiteko adibidez, mastaren altura. Orduan, nik hau atatzen badut, 15 eta 9, atazaket altura. Eta beste triangelu hau da. 13 da hau, eta hau jakiteko, zau da isa guk behar duguna, altura behar dugu, hemen atako dugu. Orduan, bi aldiz erabiliko dugu Pitagorasen teorema. Az gaitezen. Hau zer da hipotenusa, orduan hau da kateto bat, B jarriko diot, orduan da 15, badakizuen formula dela,
Orduan, 15 bider 15, 225, berdin, B berbi, oida B berbi, gehi C berbi, bederatzi bider bederatzi, 81. Orduan, batutzearena bezala kentzen, 225, ken 81, berdin B berbi, 225, ken 81, eunda 44, B berbi, orduan, berretzairena errotzen, B berdin eunda 44, eta buruz jakin bat dugu. 12 bider 12 dela eunda 44. Goratu zaitezte, buruz ikasi berdia, karatuak. Orduan, badakigu mastak 12 metro ditula. Orduan, hau baldin bada 12 metro, hau ere 12 metro da, biak 12 direlako. Orduan, atako dugu berriro. Hau da, hipotenusa, 13 berbi, berdin, 12 berbi, gehi, eta hau ze izango litzake guretzako kateto bat B jarriko dugu edo C. Jarriko du C, aldatzagatik, Orduan, hau zen bada, 169 buruz. 12 bider 12, 144 buruz. Gehi C berbi, batutzairena kentzena bestaldera, 169 ken 144, C berbi, zen bada 169 ken 144? 25. C berbi, orduan C zen bada, bierro bost, bost. Bierro gehieta bost. Orduan, bost zer metro, bost metro, eta hemen jarriko nuke bost metro. Denetan. Eta honekin bukatzen dugu errepaso guztia. Ea ondo atatzen zaizuen, egin bat dituzutenean, frogak. Beste bat arte, agur.